Iñaki Diaz, Laboral Kutxa taldeko txirrindularia gaur bigarrena hemen urduli zen, zorionak. Lasterketa esku taldeak esku libura hartu du eta badirudi dena ondo atera da. Atera dela, konta iguzu nola ikusi duzu lasterketa? Lasterketa oso azkarra izan da, egun oso atake asko edon dira taula, eta gu beti presentzia ukitzen saiatu geha, baina azkenek taldetxo bat inda 8 bat ingurukoa hola, eta ezin izan dugu horreon, hasi que tiratzeko erabaki hartu dugu, taldeak oso lan hona indeu, eta zorionez errematatzea lortu dugu. Azken aurreko mendatean ikusi dugu pelotoiak aurrean zegoen Laboral Kutxa taldekoa, eta eskapadak isaldiak kendu edo bukatu egin dute, nola izan da azken mendateko gora berak? Horrega esan gora bera batzuk eukiteu, baina taldekidei esker lortu dugu dena kontrolpel mantentzea, gutxi gora bera. Eta hoxe, eskerrak egan baizkio taldekide guztiz, egia esan gugan konfiantza handia jarri gue, lan oso nahi due behaien aukerak alde batea utziz, eta, zorionez emaitza lortu dugu eta lehenengo eta bigarren egin dugu. Eskerrik asko, Jake, zorionak. Eskerrik asko.